Ni horre apumona, eseri. Atxixo. Hemen gaude. Beira, Julian ikutziko izu pertsonotua. Julian, hemen ere badezu lekua, Julian. Pazientzekin arguta da, osta. Ya, esto beste remile. Aquí también tienes, ¿cuál es que la tienes aquí? Pero... Ah, claro, igual es ese. Nai. Vale, vale. Tú mismo, Kaixo. Tú mismo, Ongori. Ongori, estamos nerviosos. ¿Otra vez? Andrés, que yo antes me ha parecido... Que voy con los masculinos ahí. Eso marisco. A ver, pues ponga tonto. Va entrando. De Guernica la mitad y la otra mitad... Mejor. Ez, el peso hobeto. Pixkat kaskatuta dago, gauziak endutu, bai, askaretik kuadro zona da, kuadra azkara iketu, baino, bai, hori da. Nina, joet ez jokatzea. Spaghetti batzuk apatzen. Ya está, 0-0.
Kasu hain, hemen nahi dira? Zer? Txiletik ikusten nahi hemen dira. Bai? Juba, kasu ikusten nahi dira. Hariko, a ver, txupizkat. Bai, ya está. Eso Joana, nire dago. Ikusten du. Zebe jarriko izu orduan. Zuzenean ikusiko zuen, bai? Bai, ikusi dit. Bai? No, porque no venía lo que pasó. Yo pondría ahora, faltan 4 minutos, 3 minutos, medio 4 minutos. Bai, ongi entzuten da. Bai, bat, bi, hiru. Bai. Arratsaldeon Hernaniko landare errubi zelaitik denboraldiko fase erregularreko azken partidaren zuzen ere, 22. jardunaldikoa gaurtik aurrera ez ditugu berriro hurrengo jardunean zen partida jokatuko diren, ez dugu esango ere txiko partidan zeinik jokatuko Hernanik, ere azken partida delako, baina fase erregularrekoa gerta daiteke gaur. Sí, yo creo que ya queda poco, ¿eh? Batu behar izatea behera izaizteko kanporaketa. Lehenik, zako izago Hernanik gaur hemen landaren. Cisneros, taldearen kontra jokatuko bada. Ya están saliendo. Barruan, eta hauxe dira 15-koak. Cisnerosen aldetik, hauxe da zeleratuko dira 15 jokalaria. Lehen lerroan Francisco Blanco bat, Pablo Gaiali birekin, eta 3 Guillermo Espinoz. Bigarren lerroan, ezkerrean Matias Carrera eta bosgarrenean Guillermo Molina. Hirugarren lerroan 6 Guillermo Marín, 7 Eskuini galean Michael Hogg,
Egoafrikarra, 8 Ilza, Jose Luis del Valle. Izatze erdia, behatzirekin Angel Calle eta Gibeleko lerroan, joko zabaltzaile Benedetto Rebettini, ezkerre galean Manuel Sainz Trapaga, lehen erdia Niko Judita, bigarren erdia Amairuneke Neko Ola eta Amalo Zenbakerek Ignacio Martínez eta Amabos Francisco Soriano. Ondezko eserlekuan, Amasirekin Santiago Fernández, Igor Pinel, Sebastián Jatori, David Carretero, Martín Fernández, Mariano Alonso eta Aitor Iriondo eta Lucas Iriar. Oraintxe zelaiatzen ari da, Hernani Klub Rubi elkarteko 15koa eta jadanik zelaian bereneko kokatuta Cisneros. Hernanitik lehen lerroan Jon Intxeta Intxausti, edo nahi baduzue, Jon Intxausti Intxeta bat, Nek Otxotorena 2, Dexapo Garmendia 3, lehen lerroan, bigarren lerroan, Lau Zenbakerekin Arkaitz Otaño, 5 Zenbakerekin Beñat Iradi, hirugarren lerroan Ezkerre galean, Ander Gutierrez 6rekin, Eskuine galean, Jokin Esnal, eta 8 Zenbakerekin Iltza, Eki Aramburu, Matin Collado 9rekin, Uztatze erdia, eta Gibeleko lerroan 10 joko zabaltzailea Irez Garmendia, Ezkerre galean Igor Genua, erdietan Pello Perez 12rekin, Igor Etxeberria 13, Anar Zelosegi 14 eta Oier Garmendia 15rekin. Ordezkoen eserlekuan Mikel Perez, Boli edo Noriega, Zabantza zegoen, Lander Meaza, Aritz Muñoa, Jon Otxotorena, Jonander Puertas, Iñaki Leoner eta Aitor Lucas. Hauxe beraz, 15koa. Eta etaia dagoeneko aipatu du kapitainek esan dizaiatela pasauden edo ez da, horrentxe bertan hasi da partida. Hernanik eman dio hasierako ostigala, inzuzoren Igor Genua. Eta lehen jokaldian, berriro erditik atera da puntu, baina horreikoan ez denez 10 metrora pasa baloiak, Madrigo taldeak aukeratu du erdian Uztatze bildua. Eta zepaina esango dugu, ez dugulako jasotzerik izan bere izena, baina eta lehenik arratsaldean esan beharko digu gaur lantaldean hariko den Bruno San Miguel Muñu, kadetetako entrenatzailea, eta gaur laguntzaile dugu hemen Garziaren kontu tekniko bestelako komentatzen duzen. Amaitu dugu sasoia eta hori segatu dugu. Urutzi. Bai, gaur goizean 28 eta 20 galdu dugu. Venga, garbitu. Zergatik galdu dugun? Bueno, batez ere lehenengo zatian oso aizki sartu geha partiduan eta hasieran bien txego egin dizigute eta gero ez gai izan horre buelta emateko. Hortaz amaitu da denboraldia, Euskadiko txapelketako bigarren fasean jarriko zarete, eta orain, asmatu beharra ez, hemendik aurrera zer egin. Bai, bueno, denboraldia harik eta hobekien bukatu, amaitu, hori da helburua. Ados, eta bezaletik 16 urteko berriz, 12-26 irabazi dute. Beraz, orain ikusi beharko dut hemen landaren, Hernanik gaiden gaurko erronka honi horre egiteko. Defensa lanera hariko da Hernanik atzealdean, orain izan duz presioa hariko dute eta zelaira pizatuta. Ikustuta duzu batekin, herribaldetik Cisnerosek hariko dut almokoan. Atzealdean jokatu nahi zen dute, baina ez du lortu baloia rapatzea. Baik ez joven, eta baita, kestutan baloiarekin, Cisnerosen 20 metroko lerroraino iritsi nahian, aurrelaria Hernanik eta Madrigotuta oso kanpoan, zonka laza dutako, ez du badia izarmentean eta izai egiteko moduan Igor Etxeberria. Eta huts, 3. minutuan. Ez da hasiera txanda
Bai, bueno, lehenik eta behin Otainok oso ondo hautsi du defentsako linea eta gero, bueno, jarraipena oso ondo eman diogu itxetakin eta gero, hori, ostikada eta entxegoa. Akina, alako jokaldi bat ongi etelezio denak gero, estikoen apoioa, jarraipena emateko eta gero bukatzen du, taldeko lan. Hori da, beraz, kasi laugarren minutu betetzear dela, zazpita hau zerrami horretik Pello Perezek lortu delako, gauzatu egin delako ensegoa, hagen artetik sartu delako baloia, eta orain Madrildarrei dagokie ostikoa zela jertetik jotzea. Beraz, orain Xabier Garmendi jaso du bikai baloia, goitikako baloia, Xabur, guztatze ireki du ekiera buru baloiarekin, irugarrenako jokaldia, Garbik eta lana lehizi, matiko dut ezkerren nahiz Garmendiak ezkerren galenaino iretxera zinaizen baloia, hori iretzen Garmendiak berezbanago sartu da baloiarekin, ongi eutxi dio, ikusezagun orain pilketan zer gertatzen den, eta baloia matiko dut luze, baina defentsa igo da, defentsa Guillermo Molina, beraz jokoz kanpoa dirazik lepaileak eta ondorioz Neiro Perezek segurazki, albokora botako du, pixka bat zelai artetik aurrekako presio hori agintzeko. Bueno, azken partiduan, demoraldi osoan presio, eta preskoa dauka, jokariak pixka bat blokeatuta presio aurre egiteak orduan, baina badirudi nahiko ondo atera da. Azteko lana jakina zen alde batetik motibatzea, baina bestaldetik pixka bat buruaren ustea, ze gaurko partio garrizko hori du. Bai, puntuan atera beharra dago, gehiagi motibatuta ateratzea ez da gauza. Momentuz behintzat Cisnerosen 20 metroko lerroren parean, alboko irabazi dute Erraniarrek, bilketa, uztartzi irekia, matiko dut batera du baldaia, Pello Perezek lehen fasean, Irez Garmendiak, eta horrein hautsi egin dut horrelari, oso jokaldi kombinazioa, Xau Garmendiak orain ezkerratera, eskuko jokoan, Irez Garmendia sartu da tinko, Irez Garmendia eta Oier Garmendia zen, bi anaia dira eta gaur zaila izango du desberdintzea, baina Oier Garmendiak jaso dut orain uztartze irekian, ezkerri galean, udumai baitik ikurrazan eta pantalla dirazik du epailean. Zizilosek badu jokoan, laizter izango dizugu, zer duten partido guztia huetan azken partuan gian jokoan, harrigarri ikusi pixka bat, azken partidu izatik jokatzea denek urberean eta urberean alegi da gaur, bihar baina horrela da kontrolatuta txapetera. Bai, gauza garoa da, normala izango litzateke denek ordu baina hala egiten dute, batez ere buke inguruan dugun topa malagoa, joitzeko ligan eta bestelakoetan, horrein Cisnerosek bere 22 metroko barru batean ireki uztartzen bidua irabazin eta momentu zerruntza luto gure Madrildarrek erasoko edo batzen defentsak ostika horretan gogoratuko dizugu bihar gaur Errani Cisneros eta Getxo Alcobendas partida jokatuko dela Getxok ez dauka zer eginik ez goia egera baina bai Alcobendasek horretako zein postuetan posturik egokina jokatzeko gero aipatuko ditugu sailkapeneko kontu batzuk eta bihar partidu garrantzitsua Bazko Bizkaia Gernika Erranirekin berdindu da olako sailkapenean eta Pozuelo azken postuan dagoena, baina oraindik mailari eutzen izaiokena ordiziari irabazten badio bihar Madrilen. Beraz, Bazko Bizkaia Gernika, Pozuelo ordizia. Orain Errani erasoan, beren zelaian ala ere, saiatu da ekiara buru lehen momentuan, uztartzea irekia eragindu eta ala ere, Erraniarrak baloiarekin. Matiko jadu, Irez Garmendiak ezkerra dela, han aurrelarien bigarren laguntza dute, txistak ezaziotu baloia dela, Matiko jadu aurrela joan zaio, aurrelako izan da, Madrildarrek baliatu dute, eta erasoko usteta da Benedetto Rebetxinik baina bainaik. Hori
Berriarena, aurreko 2-8koek, eta Okerizbano Marrindarren alde izango da. Sarrera edo uztartze hori, 21 lerroan, jakina, Hernaniarren 21 lerroan. Bueno, momentuz Hernani hasi da pixka bat presio egiten hasiera, baina horren Cisneros baliatzen ari da bere operak, hor dago partida. Bai, orain arte Hernanik edukidu bai baloiaren jabetza eta bai espazio aldetik Cisnerosen zelaian jokatzen ditu da. Orain badirudi madrildarrak espabilatzen hasi birela eta Hernaniren zelaira jokatzeko asmoz. Ángel Lacalle Cisnerosko jokalaria, baloia eskuetan zuela, bere taldearen zarte baloia, bueno, txortik sartu nahian, beti jakina bere alde ingo du pixka bat, eta gogoratu ezagun, azken jardunaldian, gaurkoaren aurrekoaren jardunaldian, Hernanik 29 eta 46 irabazi zuela han Ordizian, eta 5 puntu bere ganatu zituen, oso emaitza ona, hala ere, arriskoan egon ziteken Ordizian, puntu bat defentsako puntu lortu zuen, eta gaur egun ja, salbu dago Ordizia, eta beste partiduan, Pozuelo, azken minutuan, Alcobendas irabazi egin zuen 22 eta 23, beraz, Pozuelo gor galdu izan balu, pentsa ziteken bezala, azken minutuan lortu zuelako zigorko bea gauzatzea, Pozuelo ja, gaur egon, maila, bigarren mailan legoke, baina ez da lagertatu eta gero talde ditugu arriskuan bata zuzenean etxeko da, azken aurrekoa, emozia ez gestiko, zire kanporak edo eta hiru hauek daude, alde batetik Hernani eta Bizkaia Gernika berdinduta puntuen, baina aurretik sailkapenean bestelako puntuengatik 33 punturekin dira Hernani eta Bizkaia Gernika eta 30ekin Pozuelo. Beraz, Pozuelo bihar eskuidoan galduko balu, berez Pozuelo jetxiko litzateke zuzenean behera. Baina, bihar arte itxoin beharko dugu, nahiz eta gaur emagur Hernanik irabazi eta bihar Bizkaia irabazi, hor ikusi beharko da. Goitzaz bat puntu gotza dituen eta bezalako. Jarraitzen dugu hor leku berean uzartzen bidua, errepikatu behar izan dutelako, eta esan dugun bezala. Ángel Lacalle sartu baloia tornitxoan, ea uzartzen horrela zein da, ez Mati Collado Hernanik ezazen uzartzen bidua, Pello Collado ezkerraldera, Oier Garmendia sartu da, partekatu da, barru aldera Igor Etxeberriari, Igor Etxeberria badoa, erasuko zangopa da, ea entzen den, ezkerre galetik Igor Genua, entzero da berriko metora, Hernanik gazta jokatu dute, gazta jokatu Hernanik baina, baina egatzen den notan eta, aurreratu izan da, gero egintzen. Azkar atzeta dute eskaxea, baina baloia jaso behar dute jokalariari hori egintzen. Horregatik ustatzen. Badiru hori ustatzetan, Madrildarrak ikusi ditu. Beraz, segundatik mozutuna, rekondetik Ángel Lacalle, baina defentsa oso zorrotza izan da Hernanirena, uzartze irekia ala ere Madrildarren zango zundu egin dute momentu, zigorren omasiko bizkerrean, aurreko zaio no pasa nada. Baina baita askotan, konfiantza ongi hartzen jokalariak. Nahi erdian, errekaldetik Igor Genuari errexazekoan, etxakotik eginean, hartzemanean konfiantzen dilegi. Bakar zegoen, esan da, eta horrekan zaio. Ea seitzen jarriko oitikeko eta bitartean zelai erdian 5 metrora edo 13. minutua betetzear dela eten egin du epaileak eta baita erlojua geratu ere eta esango dugu bitartean
Hernanin aldetik estadistika ipizka gainbiratu emateko. Bueno, ez dakit oso arrunta den, baina aurrelari bat da, ez egin egin duena Hernanin, Iñaki Otxotorrena. Bai. Ez egin sasoian. Bai, bueno, egita arrunta edo, baina ala da. Bai. Hernani normalean aurrelariak txegu gehiago egin izan dituzte hiru ordenak baino, egia da baita ere ezkerreko urtetan. Gero bigarren lekuan ditugu Iñaki Leonet eta Matin Kolledo zeina entsegurekin, ondoren Oier Garmendia bostekin, Igor Genua laurekin, badakizu Igor Genua kasi demoraldi erdia ez duela jokatu Hernanirekin, han Espainiarekin ibili delako, eta horrein ere, etorri da gaur jokatzea, baina ona etortzeko nahiko nahasmena izan du, baina azkenen hemen da Espainiako selekzioarekin diardu, zazpikoarekin, olimpiadari begira. Gero Iraitz Garmendia 3 egin ditu, Aitor Lukase beste 3, Pernas aurrelaria eta ja gaur egun jokatzen ari ezena Langondoengatik, 2, Mikel Perez beste 2, eta Eneko Noriega beste 2, eta bana, Alarz Rosegi, Joni Sausti, Jon Otxoto, Ander Gutierrez eta Iker Sevillano esegu banarekin. Hori pixka bat, kaso egitearen estadistikei. Eta eskasa Barrildarren arte, eskura jokatzea erabaki dut ezkerra aldena, aurrelariak tartekatuz eta biziki gainean, baina aitzin pasea aurreratua Hernaninen alde izango dauzatze hindu hori. Gero gora ezagun, Zinerozekin 6 asko egin dituela, eta Amaloben Saigorekin 6 zapaga, Amairurekin Francisco Sevillana direla ensegu ginerik paroenak edo gehien egin dituzena. Uzartze bildua beraz, Hernanien zelaian, erditik 10 metrora, ornun bait, eta momentu zen maitza aurrean dugula zazpitauz, zelaia erdian ez Hernanien entzatu ez da. Bueno, horrendik partidu asko geratzen da, eta ikusiko nola jarraitzen duen honek. Eke Aramburu atera da 3. lerroko baloiarekin, Matiko jarri jokotu Oier Garmendiarekin, eta berriro Eke Aramburu gozatu du irekia, baina Cisnerosek lapurtu egin du baloia ireki horretan, orain tinko sartu da bigarren lerroko Guillermo Molina, gizon handia eta eskurari dira jokatzen aurrelariekin hemen ezkerrean, Armailaren parean, eta bikainatea du Angel Calle, eskura jokatzeko, orain bigarren lerrokoarekin Matias Cabrera egin, baina Hernanik defentsa gogorra egin du, eta Hernanik alde izan behar du, Zarzuria alagintzen ari zelako, epaileak uzartzea agindu du uste dut Hernanik alde izango dela. Bai. Hernanik alde. Gaur posto aldaketaren beste egin dute Patri Polidori eta Joni Laura entrenatzaileek. Bueno, partido bakoitzen Bai, baina bueno, egia da talde ezberdinek joku era ezberdina izaten dutela, eta horren arabera pixka bat prestatu behar direla partiduak, nun min gutxiago jaso, pentsan eta nun min gehiago egin eraso. Izan behar dizu Hernanik joaneko partidorekin, joaneko partiduan 11. jardunaldia izan zen, joaneko partida hain zuzen Madrilen, eta Madrilek Fernando Seba 9 ensegu egin zizkon Hernani, alde handiko maitza sortatu zen. 51 eta 17 irabazi zeu Cisnerosek Hernaniri, 9 ensegu egin zituzten, beste desbainek 2 eta Soriano 2 eta gero Hernanik, hala ere, 3 egin zituen, bat falta izan zitzaion defentsako puntua eskuratzeko. Pello Perezek 2 ensegu egin zituen eta Matin Kolladok bat, beraz, 2 gari dira jokatzen gaur, esan behar dizuet, Hernani orduko partidarekin alderatuta, soilik 6 jokalari garrapikatzen dutela gaur. Etxetan, Iñaki Otxotorenak, Ander Gutierrezek, Eke Aramburu, Igor Genuak eta Pello Perezek errepikatzen dute 6 jokalari. Beraz, joaneko partidarekin alderatuta. Taldea indartu egin da, jokalariak itzuli dira, sasoian jarri dira, Igor Etxeberria, Igor Genua ere, horretorria Xago Garmendia biarritzen di bueltan, hasierako 15 nari da jokatzen. Arkaitzotan jore berriz itzulitzen pixka bat talderi laguntza, partida guztietan jokatzen ari da hasieratik, Beñardi Iradi,
horiek ez ziren aritu orduan, Jokin Nacional ere, gehienetan Ibereko lerroan aritu izan da, egun ez zuen jokatu, baina gaur azkeneko 3-4 partiduran, horiek eta gaurrak, mitzin mutxoan jarri dute, aurrelari lekuan, zazpirekin indartsua delako, eta baita biedera hundiko ere, eta gero, Eki Aranburu ere berez, ohiko 15ekoan sartzea lortu da aspalditxo, eta ze jokalari bakarrik errepikatu gero biztan da, eta aipatu dugu 15eko titularrean. Igor Etxeberria, erraniren egoita imeneko lerroa jokatzen, baloiari tinko eutxi dio, zartze irekia orain, Matienko Aliadok ezkera aldera zabalduko eskura, Igor Genuak zango jauko du, erasuko presioa rintzeko ostika da, eta han zegoen zain egalean, errekaldeko egalean, okerezpanago ibilkera gatikoa Eki Aranburu zela 3. errokoa. Eta... jokalari bakarrik erapiretzen dut gaur, taldean eskimoka osatu egita berriro. Bai, hor egon dira hilabete batzuk desioengatik baja asko egon direnak, eta denboraldi bukaera honetan errekuperatu dira jokalariak, eta taldea indartsu iritsi da bukaera honetara, horretu bazkereko. Ezkerratik jokoan eskura, ezkerri galetik, eta azkenean Albora. Ez du jasotxorik izan, Manuel Sainz Trapak ez du jasotxorik izan, lehen aipatu dizuegu, Sainz Trapagak dela taldeko enseugile nagusia, 14 ensegurekin ezkerri galean beraz, oso estu eta defensa hon egin beharko du ezkerri galorretan jokatzen ari delako Anartzel Osegi gaztea. Ineki Otxotorena baloiarekin alboko sakea baloia jokoan jartzeko prez, 6 jokalari lerroan, Xabo Garmendia behatziaren lana egiten, eta ongi irabazi dute naiz eta atzea. Xabi Garmendia, Xabo baloiarekin uzartze irekia baino, nonbait partziala izan dela adirazi du epaileak, baina esan dugun bezala, naiz eta behar bada hasieran ez zen hori asmoa alboko horretan, atzea junta eta erre zegoen Xabo Garmendia gaztea. Sasoian jarri da ere biarretzitik etorri ondoren, horregatik izan dugu, 15eko ari dela lehen lerroan gaur, lehen lerroa esan dugu, Jon Insausti Intxeta batarekin, Iñaki Otxotorena eta Xabi Garmendia Xabo lehen lerroan erranirean. Eta bestalde Francisco Blanco, Pablo Jaiali eta Guillermo Espinoz. Baloia saltu primerosek eta 3. sortziarekin giltzarekin, saiatu da Jose Luis del Valle baloiak ateratzen baina aurrera joan zaio, eta momentuz behintzat, zelai erdi alden ari dira jokatzen eta Bai, bitaldeak abira, defentsa lanean ondo, zirrikituak ondo izten, kontutan joki berra dago, bitalde joku dinamikoa egiten dutenak, azkar jokatzen dutenak, eta defentsan, gai batek gara bai besteak, lan hona egin behar dute, zirrikitu guztiak ondo izten, bestela hortik zuloa sortuko nintzake. Eta momentuz bitaldeak abira ondo, Zenosek akats bat eduki du eta txegu hartu baina bestela bitaldeak ondo gintza lortu. Ederki uzartze bilduan Kope Frankoa adirazi du epaileak, baloi askoetan Eki Aranburu Matienko Aliadok baloi hartuta azkar jokatu du, Jon Insausti Intxetarekin, Dominek eta Xabo Garmendiarekin, Cisnerosen moztu da zina batean eta intzinera batzen ez, egin du Cisnerosek eta ondorioz jakina. Zan uzartze bildua. Esan dizuegu, gaur azken jardunaldia dela, jadanik sailkatuta daude bigarren faserako Kesus Entrepinares, Valladolideko taldea Brak, 93 puntu dituela, eta bigarren postuan El Salvador, beraz Valladolideko bitaldeak sailkatuta final herritareko zuzenean, eta gainerako 4 postuak Bazko Rubi, 3. postuan da 71 punturekin, Unión Esportiva San Boiana, 77rekin, Cisneros, gaur, Landare jokatzen ere taldea, 76rekin, eta Alcobendas 54 punturekin. Horiek, jadanik, postua lortu dute, lehenbiziko biek final herriterako eta 3tik 6rako sailkatuek, final laurdena jokatzeko. Beraz, gaur Cisnerosek, badauka zer jokoan, izan ere,
lortzen baldin badu Sanboiana gainditzea sailkapenean, final laurdenetako kanporaketa etxean jokatuko dugu hortaz, Cisnerosek ere gaur badu zen jokoan, eta ez dira etorri hauek erranira, nola baita esatearen turismoa egitera, baizik eta beren kanporaketa final laurden jokatzeko kanporaketa etxean jokatzen izugarrizko garrantzia du, partido bakarrera izango delako, eta final erditarako txartela izango du jokoan, beti ere etxean jokatuta, eta biharko ibaitzei begira orain zigor kolpea niren 22 lerroan, eta agen aurrez esatzen dugu, aukera ederra izango dela. Uste baietz, leko erdiratuta dago baina, horita bi arduan, eta aukera Ignacio Martínezek jaurtiko du. Ignacio Martín bere ligan bost segur lortua ditu, eta gero aparte ez ditu puntua hartu, beste den lasketa hori izango da, jaurtik eta lortutako puntuan. Baina Ezkerregalak aukera du oso gokera etxean, aurrez delako hagen artean txiltzeko baloia, eta dorioz, 24 minutuan, berala ikusiko dugu. Bai, erraxa zeukan, beraz, 7 eta 3, hain zure Ignacio Martínezen, aurkiketari etekina atera da. 7 eta 3. Ez? Ez hori partidu parekatua, partidu gogorra, defentsaganetan bitaldeak saiatzen, zirrikitu gutxi, eta Cisneros doka jokitipu bat saiatzen dira asko zuki jokatzen, eta jarraipena, zuki jokatuz jarraipena eman, eta partidua dinamikoa egitea, eta defentsa zuruak ekilibrio falta hori sortzea saiatzen dira, era hortan, eta partidu klabetako bat izan daiteke ez ustea zituen ez zuki Ezkerregalera baloiarekin, errekadetik oskera datxoa, eraziko oskera datxoa, baloia eta zira kopea horrekin uste dute lauzen bakien dituela, laizzer Descanso no se queda nadie. Descanso. Oida. Bastaldeak dani benezuan, zelaia zabaltzen duenean, baloia azkara duenean, hor batzutan sortzen dira buruak eta hor onde binezkero, azkara duenetik bestela eta zelaia zabaltzen. Sortuko dira zoruak, ikutuko dutu baita ere aukerak, eta puntu baita. Ipatu dugu, Miguel Lerroko posten bakidura,
Guillermo Molina. Venga, venga. Defentsako baloia, Benedetto Legikinik, baina atzera jonda, baloia, eta orain izan dute. Hain justu ere, orain agetara jortu Hala, bai. Beraz, lehen egiten dizuegu. Dimetroko bat, zelaian markabean pasatu da. Iskutatzeko arazoa bidu. Bai. Venga, aguanta, aguanta. Ale, va. Hernanik arazoa ditu, baloi hori eusteko. Eskuini gala etorri da honeño, Manuel Sainz Eutxianaz baloiari, zartze irekia. Matiko de Ezkerrera, Irez Garmendia, Luze Oier Garmendiaren gana, Pedro Pérez, eta analiziko da Igor Genua Ezkerregaren, baina kanpo natzera da. Baloia, Igor Genua gaur abiatu da, taldeari seguridade dutela ekartutako, partida abartuko danean zanta, eta asko nagoen zela, ordizien dira behin. Dudari gara. Handago beste puntu bat daukalako eta nabari da, zelaian dagoen, nabari da. Hortako zagun zelaian irundua banatzen Toni Jones, entrenatzen hasi da, baina bandarekin ari gazkate seinale hori da, klasera ematen ari da ean ingresa, eta badakizue, denboraldi hasiera legazio egin zuen, taldearekin dago, eta bera baten urtelako, jokalari beharrezuna izango. Errekuperatu da bintza hasiera batean Niko Giuta, baina ez, laguntzari utzi batzu zelaia, laiztari lehen herriaren ez erdiko postu garrantzitsua da lehen herria, zelai utzi suposatzen dugu, maia medianari sartu da ona edo garitu edo esaten no sé que hirugarren erroko gintza Bizkailu aurrera egin ditu Uri Xamar dagoen edo Jose Luis Zermaien aurrera bota eta aurrera dizaio. Sarritan ikusi dut akatzak egiten. Bai, Hernani defentsan oso ondo presionatzen ari da. Eta presio handiarekin jokatzea zaila da. Eta horra akatzak sortzen dira. Akatzak provokatu da. Eta Hernani momentuz
metro lerroraino aiatu da Roni. Azokaren parea. Bultza eta bultza, metrok irabazi. Lasoarekin, eta horrein baloia eusten. Bost metrora dira, agetatik 5 metrora, erren irutzak aukera parta dute. Oso aukera ona, 3 puntu lortzen. Oso aukera ona. Lehenik eta behin irabazi. Partidaren 22. minutuan, zero egiteko arrisku Erronik, baloia beraien minutuan. Erabaki hartu, Hernanik, zigor golpea agetara ez bota, eta eskura jokatzeko, eta erabakia ondo atera da. Ondo atera da, eta 5 puntu lortu dituzte, 2 gehiago lortzeko aukerarekin. Zaila da, oso alboan dagoelako. Oso alboan izan den txegoa, eta guztikara oso erotiko dinara dago. Baina 5 puntu, momentuz. Baina, horreari begiratuta, lehen zatia maitzeko 6 minutu geratuko direlarik, bigarren iso lortu Segur Pilo Perezek, egotzen ere. Nena ipatu dizugu, Pilo Perezek insegu egileen arrankin horretan, beste insegu duela, eta bere anaiak Pilo Perezek amabostakoan hasi, baina ez da insegu oparoitakoa Pilo Perezek, eta batuzala egiten badu beste bakarrik eratzeko ongi etorriak izan dira, horrein ezkarmendiari baloia itzinera horrezaiko horretatua meretzi eta zintima Horrein jartez Sego egin zituela Madrilen partidua, eskerrera zabaldu eta eskura jokatu nahian Cisnero, joko zabaltzailearekin, Benedetto, Rebekini, eskerre galeraino heldu dira eskura jokoan, eta baloia osortzi irekiak, mantzaileak berjarri du jokoan baloia, osortzeirik garriro, ipatutako kaileak, eskunera jokatu hori egin zaila baloia, eta orain Matias Carrera baloia eramandu, pentsa, lehen esan dugu, Guillermo Molina 2 metro dituela, Matias Carrera ez zaio bat ere atzean geratzen. Metrotan arrokatako posteko garaia eta ez da gutxea. Jose Carrera,
Koskorrak, baserriaren gauanak sartzeko ere, arazoak izango dituzte. Bueno, guazen kontatzera jokaldia, Irez Garmendia eskuinera, oierra nahiarekin, eta eskuinera Narzelosegi baloia ongi utzi dio, 4 metro irabazi dituzte, zelai erdiaren marran parean, Jokin Israelez jasan baloia, Alder Gutierrez, aurrera dibakoa, aurrera jantzaie, eta gainera aprobetxatu ditun balieko, eskura jokatu dute, ezkerre galderantz, hori goen uzartza irekia, Kaiek zabaldu berriro baloia eskuinera Arroñari emandio baloia barkatu, Guillermo Espinosi, eta jarraitzen dute jokoan baloia jokatu, zelai erdian ere, hor daude bitartean, ongi izango da defentsa, hor egiten den eskuinera jokalari da Madridoak, eta Madridoak iruztu txartelatareko bai. Zoritxarrez, bari badutxo horrekin eratuko da Hernani, faltak txandatu horregatik. Horrean, lakusa gotxago Xabi Garmendia eta zuenago. Ea, egin zaiten ari da, eta kanpora Xabi Garmendia 10 minuturako. Hori, jokalari badutxo eta gainera horrean, eta horrean ikusia du jokalari badutxo. Bai, martinietuz sufrimendua eta gero sufrimenduaren partidu bukaeran espero dugu fakturak esatzen. Zorionez, lehen zatiaren amaieran gaude, amaitzer da lehen zatia, 38 minutu betiko delako, rojoa marka baina hori adierazten, eta bigarren zatiaren hasieran ez bada asko nabaritzen horrean aitzinean batutxea horrekin jokatzea, honen badak izkuntzartzetan beste arruima sartu beharko du, operaz manago Noriega sartuko da, eta lorrean dena, Joni Zeusti intxeka da, horrezaren zer duen, oso garrantzitsua delako gultz horretan Jon Intxeta aurrelari entrenatzailea jokalaria, baina badirudi jarraitzeko moduan dela. Beraz, zigor kolpea, zertera usan alde, eta tekniko horren garrantzioa. Eta albora botako du, segurazki, Ignacio Martínezek baloian albokoa atera, eta metro batzuk irabazteko. Alboko sakea, zero segun irabazi du, batutxoa egiten eta orain hirugarren lerroko Michael Mock, Afrikarrak zuen baloia, eta bigarren lerroko Tikiarekin jokatu du, Tikia zuen lerrokoarekin. Hain zuzen ere, Guillermo Molina, baloiari utzi hasiera batean, baina orain eskuinera, errekaldetik baloia Ensegua, Zoritxarrez, lehen zatia amaitzea zela, Zoritxarrez, lehen zatia amaitzea zela, lehen ensego egitu, eskuine galetik eskura jokatuz, eta markagailoan, 12 eta 8, Berezpano aurrelari batek egin du ensegua, laizten egin du, baina eskuine galean denez, ea ez duten hagen artean sartzen baloia. Hautsa egiten dula eta baina helburuko lehen esan zendapenari begira, laurdenak etxean jokatzeko aukera izango dute gaur partida bat dute, Cisneros zaitapenari begira. Bosgarren sastuan dela, baina aurretik izango gana puntu bat gaudea egin, eta gaur partida gabizazkero, oso beti ere, bihar zango zen egin duen, zai ez du gontzatu ensaioa, txaformak eta beraz, 12 eta 8 jarraitzen du, markagailuak eta Laster baina lehen zatian amaiera adieraziko du. Bada jendean, andaren, ez da segurazki, denboratoko batik da, errekaldeko tribunatxon ere
Landare aldeko, landare egoitza sozialetik aldeko atzeko belarden ere, jende desente da. Eta horrein, kanpora eta ailegatu gara 12 eta 8 lehen zatiaren amaiera. Oso ekin eta azendekin hasi gara esaten Laburrenduz atxedintxo hartu egotik esan dezagun markagailuan lehen zatian 12 eta 8 lehenen segua erranik Igor Etxeberria hirugarren minutuan Pino Perezek gauzatu eta dugu 7-8 horreratu dira gero Ignacio Martínez ez dugu golpea 7 eta 33 minutuan Pino Perezek segua, taldearen bigarrena 12 eta 3 eta gero, horrein minutuaren bat esan dizuetan bezala 12 eta 8koa egin du Cisnerosen lehenen segua aurrelari bat egin du izan eta ondorioz 12 eta 8 lehen zatia. Urrizko bat dugu eta laizten gara zuekin landare Rubei Zelaitek jardunaldia azkena fase regularreko azkena hain justu esan dut bezala 22. jardunaldiko partida. Laster arte. Samari, no sé qué va a ganar el partido, qué clave va a del partido. A ver, qué clave va a del partido, ¿dónde va este? Gasteiz no se lo ha hecho, no tengo ni idea, pero habrá ganado. Lo doy por hecho, vamos. Ni me preocupo. ¿Cómo? Yo no sé lo que han hecho. Lo que he hecho no. 14 más, si a ver. Eso es grada, ¿no? Ya estamos jugando así gente, el otro día contra esos también Jugamos en 16 antes. No tenía gente de sobra. No está para ganar, está muy justo, está 15. Pusieron un poco las pilas. Está para jugar. Está buscando su equipo y ya sabe lo que hay. Antes que siempre se ganaba ya. Ya se mueve poco. Bueno, a ver lo que hacen. Vale.
Zauen.
2008 amaitu da, Hernani bien sego egin ditu, bat astapenean, eta bigarrena izan dugu 33. minutuan beraz, lehen zatira hasiera, eta kasi bukaeran, eta bai, Cisnerosek amaieran egin du, lehen zatira amaitzeko minutu bat pasatxo falta zen ondorioz, markagailuan 12-8. Gaurko beste partida, baina azken jardunetako beste partida, 22. jardunari dagokiona, hain justu ere, Getxo Alcobendas, ez dugu aipatu baina, aipatu du baina azkar, Alcobendasek aukera dauka, final laurdenetako akorraketako betzeko, seigarren postuan delako, eta ja ez du atzekoa den Barcelona, atzetik da Barcelona espainola zen harrapatu beraz, Alcobendasek gauzan dirikontuan ez gaur, ez gora egiteko eta espera egiteko. Beraz, partido lasei izango du Alcobendasek, gaur getxoren kontramatzen dut diezen zeruan, eta tira, hane favorra izan da horretxe zelairatu da epainea, eta laizten egin dugu. Bigarren zatiari ea zer eta kartiko bigarren zatiarek honek erabakiko nahi eta ez, baina, bueno, marka jo pospunteko alderditzea ere, ez da luze dugu sakeri, eta berriro Ignacio Martínezek jaso du baloia, horren zela jartzen dira Cisnerosek, eskuine arroinarekin, Deian Martínezek hartu baloia Italiek, ezkerra zabaldu dute, presio egin du Arkaitzutan egin du eta, kolokan jarri du baloia hori, dukean delako baloia, jabetzari argirik ez duen horrein nire izgarren dian duztuko datxoa, erasokaztuko datxoa eskuine galean, usaio izan daiteke, baloia jasotzen badugu, baina jasotzeko aurrera izan dute bitalde, baina aurrera atua izan da, aurrera atua masea ez, aurrera ez baloia, zerikela biziartuak horrek, eskuine galean, rekaldetik eta aseguratutik 5 metrora, ustaz zebildua izango da, Hernaniren alde, kasu honetan, beraz, ea, bultzadatxoa ematen dugu, eta aurretik jartzeko aukera, aurretik jarraitzeko aukera lortzen dugu. Men, izan dugu. Ondo hasi da. Izan ere, lehen zatian, 37. minutuan edali du kanpora, beraz, 3 minutu falta ziren amaitzeko, eta dagoeneko bi jokatu dira beste 5 minutu beharko ditu Xabi Garmendiak zelairatzeko. Erranek aterako du, jarriko dutuko balio hori ezartzen dutuan, hain justu Matiko berrecuperatu du baloia, eskarra galera eskuila jugatu, eskarra gatu, eta abiatu digu Etxeberria, eta Igor Etxeberriaren ezagua, bigarren zatiko, 3. minutuan betetzean zela. Igor Etxeberria bikain aurkitu dut artea, eta gainera, artetik edo agenpean egin du ensegua. Agenpean Igor Etxeberriak oso ondo sartu da, kartzen dut bai, aurkitu egin du. Beraz, Hernani, 3 minutu egin du hasiera,
Etxeberriaren bigarrena. Etxeberria horrenik beharrezko bikaina jaso politikakoa iarabago guztatzenik gain eta abea hortxe garaipena hori baloia jaso izatze irekia hilarien latza indarra xautzen eta izatze Cisneros eta beraziko bailean hitz egiten bizka bat hori balikoa da hitz egiten besterik gabe beste txartzen hori bat Cisneros utatzeko errani zelaiaren erdiko marratik amarra ez dago beraz kalle jarri duguan horretu emeretzi eta zortzi bat egingo dago momentu bat jasen bat Venga, Bultza! Ale, Hernani, Bultza! Venga, bai! Kankailua, Guillermo hirugarren errokoarekin jokatuz, Michael presionatzen, horrela lanean defentsan, eta provokatuko ditu horrelako akatxeak. Ale, Gustike! Ale! joko estatikoetan horiek ere jokoaren bi arlo
Baloia ez askotzeratik, aplikatu Pello Perezek albora metro batzuk inabazteko eta gainera albokoa zela erdian zela erdia metroa pasatxo Hernaniren alde Hernanik badu presa minima irabazik baina markagailuan aurretikoaz eta ez dugu ere gehienizko estruzio gure Haiek etxoterna baloia eskutako ateratzeko baloia jokoan jartzeko lau jokalari behar kombinazioa gaitzotenik egin dugu, zenbakik tante mukerrezatzean erori zaio gure aldera, baina zena barrikarra lagundu dute Kaiek eskerre galera eta joko zabaltzailea bikainea Rebekinik ezker zauduren presio egiten ari da gani defensan eta hori eutxuk izaio presio gain haikatxotari defensa egitea baina zinero zein diardu baloiatzaren jagatzen Kaiek eskerre aldera zaio zira batean joko zabaltzailearekin Benedetto Rebekinirekin zira batean berriro zelai erdian iragetirez zera zelaian eta kaina dugu berazkoan eskuinera pasean, eskura jokatu zuloa dago hemen ezke eskuine galean, baina defensa hona egin du hortik ez da pasako, hiru portero ditu lako eta orain zer epikatu du baloia gorezagatik, Igor Genoa baloiarekin eta metro batzuk egin dut Genoa eta ongi jokatu du beraz, amarmetik irabazi Igor Genoa berazkan jokatu du ongi zegoen, ez jokin esnari Zagizena diran duen, baina aurreko partian bigarren zaitan utzi dira izan zen. Jokin ez nago bat, sopezko Alaire albokoa erranik aurrera bikain eta lasoa eta ez du hasiera batean ez du jaso Francisco Soriano zelai erdian eta orain Ignacio Martínez garazo egiten baloiari ez du errani presio ikaragarria egin du oso ondo betikako baloiari fondoren presioa eta baina baloia bere gatako ere zantzea irekia baloiarentzat baina zigor kolpea kontra ustegatik baloia zaskitzegatik Orioz, pensuatintxoa Santiago markagailuaren pare-parean, zelaia
jaialek, eta ea sorte pixka batekin, nahi mobilak eta ustea, eta balioa ez, ziratean, bai, Madrid darrekin abazten, osatu dute, baina defensa horre egiten ari da Mariarra. Nire biztan da, motivazio, defensa ikaragarri egiteko, presia egiteko zearekin atera dira, mentalizazioarekin, eta horrein osunera zabatu du kalle, eskuini galera, eta bigarren lezaten sartu den Castrino horrek baloi uzatze irekierakin, eta uzatze partimazio dukotea zirako gandian, Castriarrek baloia berea zuen, uzatze irekierakin, ez dute antaia handia produktuta, ondorioz, zaiopropia gertatu deneko anapara. Cisnerosek, bare hori berri horrela han lehen esan dugu bezala begi izan dute eta haiekin sehetuko dira Madrilen jalentzari dagoeneko orduan bat netzean da, bigarren zati hasi zela eta markagailuan 9:08 hamaika puntuko ondea saio bat zumageta inguruan ondo jaso dira Garmendia, luze Garmendia gol Etxeberriarekin, Zalai Ardinari ailegatu da, hor trabatuko dut, blokatuko dut, baina uzatze ireki egin bekinko dut, ezkabaldera Pello Perezek amarkatuko marra gainditu du, uzatze irekia, bekinko dut, eskuinera jokatuko du Iraz Garmendiarekin, luze jorzi eginez Etxeberriarekin, hasiera batean erori egin zain baloi Arraniaren, uzatze ireki egin egin da, ongi ustenari baloiari, bitartean Zineros jokalari bat duguran da, mindazuta, baina Errani jarraitzen uzatze irekia, berea da, baitinko diago ezkerrera, Inez Garmendik ustika da txoso ona, Igor Treneoarekin, baina ustika dugu, eta orain bai kontraera soa izan daiteke, Zinerosena, eta ea atzetik ditu Inez Garmendik egin zerretik ensaio egin erasoan ari ginen ustika esan duan eta gainera, korean osoan, zelaiko amar dituko da. Ustika da luza bajo dago, eta zentze izan duten, eta jarrain niko eta gauzatu du eskuini egalak Ignacio Martínezek ondorioz urbildu egin da pikin bat baino gehiago Cisneros, 19:05 lehen zatiko 17. minutua izan dezagun, izan da arrisko hartuta kantrerazo arrokietarazo Beraz, ez da akatzan bat, jarreki behar dugu hori aztuta, Igor Etxeberria honi zikoan, baloiarekin eskuetan zuela, gerostik edatxoa, baina Zalea udazkeneko arratzeko ibin xamar honetan, jende pixanak animatzen batean, ez dago. Bai. ¡Pase, Mutilla, pase! ¡Venga!
eskuinera zuen matiko dugu kasetxoa egin dugu ustazia irikia eta jendearen adierazpenagatik falta egiten dugu garrantzeko gorkea baina badira zateko baina almonak era eskara zeitzeko eta hor sakon kontrarioak beren zelaian eutxi edo zoan ez da alboko zakea Cisneros edo txeko lehenik nesortzi metrona eta eragin alderrean baloi bat hori txekostarari eta bukatia bizkarrera, arrizko sortzeko modu kondorantia da, luza hori txegarrieni, zebra itartzea bilatu dukikima, luzatzea irekia, laguntza izan du, batik dugu baloi eskuetan, eskuinera zabaldu, zirik elkanezen, bigarra zegoen sartu den dugu emalari, harinak, araiak, zera batean, zera elkanezen anaiak, luzatzea irekia, Bernani beti ere baloian gabe, ikusi zera egiten horrein, aurrerarik izatuko dira metro batzuk idazteko, aurrelarien jokoa, aurrelarien borroka, nekagarria, baina erabat eraginkorra izan daitekeena. Segitzeko Hernanik gozatzela joan aurrera. Aurrelari guztiak edanean, zortzi bat 10 metro irabazi dituzten dagoeneko gozatzea irekia, eskuinera terema da joan ditzuzi. Gozatzea irekia berriro, lau bosgarren fasean, eskuinera zabaldu, Urbertxeabri eskuinera galean, ofensikoa! Baloia eta natzeko segik, Hernaniren daugarren puntu badu goia dani. Hernanik badu dagoeneko puntu bat ziurtatua. 24 eta 15. 24 eta 15. 20. minutuan, anartzeko segik eskuine galan eginiko ensegua. Hori da, aurrean landa egitaren, ez, baina lagun zein egin dugu eta dagoeneko puntu bat gurea da. Puntu garrantzitsua izan daitekena, bihar Pozuelok 5 puntu lortu beharko lituzkelako eta hori ez da batean erresa. Irabaztea ere ez badu horreiko erresa izango, 5 puntu lortzea ez da esekera. Momentuz, Hernani lagunduko aldea egin biharko, Pozuelerekin eta egin ere bai, Hernani biharko dugu. Gutxinik, gaur, Hernani, 5 puntu batzuk daiko, era bat, ekidingo luke, saiestuko luke, bera zuzenean gestea, Igorkanoa defentsan, hemen, ezkerre galean, armailaren parean, baloiari tinko eutxi dio, Cisneroseko egalak, kasu honetan, Manuel Sainz Frapagar, eta aurrera Cisnerosek egitu da. Nik uste dut, partida hau gurea dela, Inernik ere horrela jarraitzen badu. Horrela jarraitu behar da, batez ere defentsa. Hemendik gehatzen diren 20 minutu hauetan, grabea defentsan da hori. Ja, txegoak egin daude, grabea defentsan. Ondo itxi, espazioak ondo itxi, eta presioak izorretu, eta ez dut Martín Fernández
Antxetak baloia bikain ikolde du, Uztartze irekia, eta orain Beñatiradi baloiaren jabe, eta Uztartze irekia eragin du, minatuta geratu da pixka bat ekiaren buru, baina bai hori jokatzeko zagoela, Matiko ja Eskunia, ez Garmendia, Irain Garmendiak, eutxi, uste lortu du, Matiko ja keinu egin du, eta sartu da ikusten metro irabazi, orain Mikel Perez baloia hartu, baina defentsa tinkoa egin diote, berriro irekia eta ongi ari da jokatzen dagoenari, baloia asko ari da geratzen, igualtzen balio puntuan, Sago Garmendia berriro baloiarekin, ireki eragin dugu, bitartean ekeran burgurren da minatuta, uste dute bide ongi hartu duela, eta baloiari eusten ari zaio Hernani kosta, insausti, tinko eta indartzu baloia 10 metroko lerroraino egeldu dira Zinero Zelaian, berriro aurrelarien jokoa, kombinaketa Noriegak ongi utzi du ireki antolatzeko, Sago Garmendia berriro, baloia zazpizotzi garren fase izango da, berriro Iñaki Otxatorren orain Makinkoio baloia eta pantalla adirazi du beraz, baloia Madrildarren alde, baina azkenean fase bat egin, beste fase bat egin, eta nik uste partidaren gestioa dira lantzen, prozesioa azkenean partaila bat egina, baina bezala prozesioa zuen batzu, jorraren batzu baloia, zentralioa tenizute gaineak, arriskatu gabe, ez dago aldaketa bateko esan duzu egitea eta Jon Otxatorrena hirugarren errokogintza sartu da zaiatu da beraz berbada ez da guztat izain entrenatu da ez da dituzora jokatu, baina jokalari beharrezkoa da horrean eta mango de oso mutasuna zutzailien ez da prestatu defensikoa gutxiago izan une honetan eta dena delako beraz irazten Hernani talde osoa dago kasik ona da, jokalaria gutxi gogoetan berriro jokatzen aztean egotzikarena eta Mikel Pereze zelai utzi behar izan du eta postuko handaketak orain momentuz presioa egin eta ongi jaso du, naiz eta pixa kosta, Michael Ego Afrikana, baina presio da Hernaniren gakoa, defentsa parte egitea, laun zeu intuzte presioa bere erabilatzen du. Orain, bigarren zatia zelairatu da Cisnerosengo Sebastian jarko bide horria hasiera batean, eta jarraitzen du Hernani presioa egiten. Orain, zelaiara eraman ditu, presioa ikaragarra defentsa, eta gainera baloia lapuntu. Eta orain Jon Intxenda partida parte egiten ari da, insausti, denak egiten dut arena, eskuinera jokatu, 10 metroko lerro gainditu dute, Hernaniarrek eskuinera jokatuko doren batean bainado, berriro aurrelariek, Noriega baloia hartu du, Uztartze irekia eragin, batean bainado doka guztigari da zartzen, Sago Garmendia bikari utzi baloien, ez da defentsa gogorain dioten, Uztartze irekia eragin, Mikel Perez ailegatu da, presioa ondoan Zinero Segalare jarritzen du. Eta orain Igor hartuko du baloia, eskuinera, Iriaz Garmendiarekin, Mikel Perezekin, horrari dira Mikel Perezez Beñatiradik hartu da baloia, uni utxillo, Uztartze irekia hortzen diarruen, zelaian dian batik baloia horrendu du, Cisnero zonen sego dagoraino, eta han presio egiten ari dira. Hernani horra, baina eskura jokatzen, base duzat aurrera, Cisnerosek eta albora bota dute baloia bikaina Hernanien zau. Zago dagotik 5 metrora, horita 5 metrora, alboko aterako du Hernani. Beraz, jokaldi klabea izan dut. Jokaldi egin aterazko. Horretzatzen dugu, alboko atera, Uztartze lazoa eragin, eta bultza, oso derramendea atzen izan dela.
erronka ez egiteko, asmoa eta derrokatzen zenbakulari, laukulari bakarrik bost egiten orain, hain justu, atzetik azuta tiradi, aurrean Txostin Perez, eta ongi jaso du Artzaitzotario baloia, orain bultzatzea da bultzatzea da xop, zalearen autadarekin, eta hor segondu da zerua. Entzegoa bosgarrena, Hernaniko aurrelarien jokaldia. Uztatzela zauzatzen, eta bautzaka Hernaniren entzegoa. Hernaniren entzegoa, bosgarrena, eta horrein bain urtean, ja pentsatzen azmentzezkena, partida dela hogeita bederatzi eta magoztik uste da horrein ez izan dela partida eta behatzi eta amabost bigarren zatiko erdiak bete dela oso ona aurrelarien entzegoa bai, inaterazko da oso eta gainera anar zelosegi agetaratu egin du zaila zuen, baina postigoan aspaldiari da 10 minutu falta 16 puntu asko dira, ezin da galdu partidua. Eta amaika amabost, anar zelosegi aetetatik aurten senior taldera pasatakoan, Zanaga hasierak amabostekoan saltza lortu duena, eta gainera ostiko zer fini nintzen den galaria. Kontutan hartu behar da, Hernaniren partidaren gestioa oso lehenengo lauen txegoak egin oso azkar azkartzen, saiatzen azkar azkartzen, eta uste egin puntuak egiteko, eta laugarren txegoak egin esan eskatu, esan aukerarik kontrarioari, eta gainen horrein txegoekin, hemendik aurrera jarraitu eta denbora pasatzen punto mila. Hogeita metroko lerroan erran egin zelaian, eta zigorkopea azkarregi ateratzea jartzen pikutik, baina berazko da. Zuzmero zera gure bat da taldearen bosgarren entzegoan, eta amaitzeko hain joko zabaltzaia benet. Bai, honik uste jokaldi honetan asmatu dira. Aguantatzen ari den. Ez da gero arazoa gazten dira.
Baloia etzeko laterako, etzeko zirenetik kanpoa, eta beraz, haizu dure bigarren zatia zelairatu den, Santiago Fernandezek egiten, eta jarri dezaten ziko pumek egiten, gelditzen da, ostika da, beraia zelaira jokatzea, baloia guretzako, guretzako oso nago. Albokoa bitxikeria bat, Oliar Barzako delako eta ez da Frantziako Oliarra ez da gutxe horik ere. Erraniko baserri bateko Oliarra izango da, eta gainera nazi asko dabe, alai aterri altemetan. Irez Garmendia luze egin dago alde profesional, eta orain Garmendia arazo zen izan da, Igor Geno balori hautsi, irekian, lehena batiatu dira Bordenderrak, baina ez, baraia gurea da. Alai aterreko du, Hernández Borgesek, eta ongi utzi dio, hasiera baten BNP, ustazia ireki eragin du, eta makine koiadoke zango bola igo zaitu zaituzen biretan da, abizinetan ikertean daude bain, eta hori BNP, hori eutzi eta irekia, eta zigor kopea, lakatua ez askatzeagatik. Lagatu ez askatzeagatik eta oso ona guretzat. Horriak eragizu eta Oliarrakok jarraitzen du. Partida gertutik ikusi du. Igor Geno Alduze, Albora, Bitai. Horriko zerrenik, eutsi egiten dio markagailuari, eutsi egiten dio jokoari, 5 minutu falta dira amaitzeko, Nartzero segi eskunitik etorrita jokaldia parte egin du, eta nik uste Erraniarrak era da motivatuta dira partidu hori eusteko, eta zizero tizkenak aldera. Jekatxo torrena jokatu sakea, 20 kilometro zelaia, eta primeran jaso hasiera batean, ketzetaino, baloia errecuperatu duen txetak, Joni Saustik, eta berriro benetik dira horrea baloiarekin, zulotxo eginez aurrelari artean, segi horretan, nire lapurtu egin duzu duzu baloia erne, ongi eutxedio Irez Garmendia hasiera batean esan dugu, David Horretoni, horrean zegoen kontratzen dira kontra. Gertatzen dara, baina gertatzen dara, ezinean dabiltza, impotentzia horrek egiten dio jokalariari ateratzea. Bueno, radio hori ateratzen da, eta azten da, irekietan, bestean tokitik sartzen, edo eskua sartzen. Dana barako akatsa, falta egiten, hori nik uste dut impotentziaren ondorioa dela. Segidez alazintasun horrekin definerese, eta orain Oiarra atera dute gandoa, baina Oiarra atera zentako zelaite, aldaketa egiten dut eta Iñaki Lemet sartu egaz, posta aldaketa izango, eta bitartean laneten aratzen segi, prest, abietaratzeko zigor kolpea. Horretik, gita maiketa maiketa horretik, eta bainatu baita sartu ere, garaipena eskura dugu, Landare, oraintxe 3 minutu falta direla partida amaitzeko, baloia dik egin zuen izan. Beraz, erosegik ez zigor kolpea, eta hemen Erditxoka, jadare jarraitu gara, azken epaiak jarraitzen duenean, erasoan, defentsan,
Fisikoki denborarik ez dago. Beretzi puntu galtzeko. Hiru hori barko dut. Terarekin, gogoraziko dizugu, hiru jola hori izan dugun arren, Hernani 10. postuan dela orain, eta 38 punturekin jarriko dela, Ortizia baino puntu gutxi izango duelarik, Ortizia bihar jokatuko du, eta Bizkaia Gernikak gaur, oraindik ez dugu jokatuko, 33 punturekin geratuko da, eta bihar Gernikak ere 5 puntu lortu beharko dituzke. Baina, 5 puntu lortuta ere, minutu bat falta da, 34 eta emere 20, barkatu, 34 eta 20, baina esan bezala, minutu eskas bat, asko jotaz bi falta direla, amaitzen. Lasai, poliki! Zegoen golpe horiek egiten direnak etorri direnak honea irabaztea eta impotentziaren ondori bat. Etorri izan balira honera denbora pasa, horrelako zigorropeak ez zituzketa egingo, ez zuten pike hori eukiko barruan. Hala ere, hirugarren zegoen dute, laugarren lortuko dute, puntu bat gutxinez, erasuko hortan saiatuko dira, seguro, erasuko punturen lortzen, lau ezidentzen dute, baina saiatzen ari dira, baloia oso ondo, Mikel Perez jaso duen horretik baloia segiten duela, irekia, antolaketa ona, Igor Genuak jartzen dira puntuatuta, Xabo Garmendia lau metro irabazi ditu, irekia eragin, eskuinera jokatzen ari dira zuen partida amaikin da, berez, rokoari begira, 40 minutu eta Igor Genuak baloiari hotxeko irekia eragin du, eta hor lasai. Eta Igor Garmendia erasoko zira da jodu, han presioa egiten, izan da, eta lasai anar, zaituzuen bota berran baloia, oita egiten joko jarri eskura joko jarri nabarra, eta ziren tinko sako zoitu nabarra. Eta entzera derroa, Madridaren kontra, bueno, ongi torri izan da. Eta orain albora bota dute, ireki antolatu ziloz, defensa horrek gani, bukaira arte, oso ondo Jonander, baina justu dutzi dio, arraitzen dute baloiaren jabe, hemen hirugarren lerroa, Michael Hogg, Afrikarrak eutsi dio baloiari, eta hor defensa egin berra dago, oso ondo ingo dira, Bukalari hona ego Afrikarra, orain berriro baloiaren jabe, Madrildarrak, beraien zelaiaren, 10 metroko lerroa, fase irekia, 10 minutu pasa dira, eta orain lurrea botaz gero, fase irekia ondo arpentzat baino, partida oso iraundu, zulorik ez dut guztien, Iñaki Neuner plakatzen bikain, gainera baloia irabazi dugu jokoz kanporez, ez askatzeatik plakatu da, Mikel Perezi, zure kolpea, 10 metro nazional Iñaki. Baloia gonak indu dio,
Hain justu ere Francisco Soriano egin du ensegua, baina partida baita da. Partida baita da, baita mala, ez dugu, bueno, ez dugu arrizko berezirik, partidak, ez gara horta zabartu, baina zemen erne dago eta behintzak ditutu argi dago, baita mala eta baita zuzerkatu gara behintzat eta bukatu bat partida erranik irabazle haik uste Cicerosek 78 puntu izango dutu eta gaurko sailkapenari begira kanpoianaren aldetik jarri da sailkapenean hain zuzen ere puntu bateko aldago Sanboianarekiko eta gogoratuko izte Sanboianak hori ikuri zaio aholari, baina Sanboianak bihar jokatuko du, baina ez Sanboianak kosta egin zaio salbatu egin baztango eta primero zen jokatu Sanboianak Bai, atera dute bere etenkina, eta gu gurea, bai, atera kontentu. Hogeita malau eta hogeita zazpi, bera, beste urte baten ezkara zuzenak etxiko. Bai, ikusi beharko dumiak, zer egiten den Bizkaia Gernika. Partidaren laburpena, ja, alariak, eta lehen esan dugun bezala, sailkapenen errani. Bederatzi garen ez, amarkatuan jarraituko du, baina 5 puntuko aldea tenduko dio Gernikari, Gernika bihar jokatuko du, eta Pozuelo bihar ahaleginak eta hamar nahi dugu bihar partida garrantzitsua partidu zaila da, baina saiatu beharko dute eta irabazten saiatu beharko dute eta lortzen badin badute, gutxienez ekidingo dute azken postura. Bueno, bonusi gabe irabazten badin badute, guri Euskal Talderen artean promozioa Madrid irabazten badute. Hor bizia pixka da baita ere tartean dago. Ez du esan jokuan, ez? Hernanik 28 puntu. Gernikak 33, edaz, biak ere Gernikak eta da ere, gogurruturia, oso zelda lortu azkonteko da eta aukera handia izatea ez jokatzeko beherako promozioa. Bai, momentuz horrela federazioko sailkapenean horrela gertzen da. Ez dakit gero bukaeran nola diren